Jardunaldi honen helburua alde batetik da arteen historia ikasi zuten ikasle horiek elkartzea, berriz ere elkar ikustea eta pixkanaka komunitate hori sortzea, eta hortik haratago baita ere euskal kulturarekiko interesa dakan edonork jakin dezala ikerketan zer egiten ari den, oraintxe bertan askotan zaila delako ikerketa munduan aldizkaritatik haratago ikerketa gizarteratzea, eta benetan gurean, gure artean zer bereziki hori artean, zer nolako ekarpenak egin diren testu inguru baita ere jator, gozagarri baten orkestea eta horregatik proposatu genuen jardunaldi hau egitea. Topagune baten modun proposatzen dugu eta nahiko genuke epe luzera noiz behinka urtean behin edo 2 urtetan behin horrelako jardunaldi bat antolatzea eurekin. Bide berrien artean memoriarei lotutako ikerketak dauzkagu, ikertaldeak, eta bereziki nik agian azpimarratuko nituzke ikerketa feministak. Azken bolada honetan asko ari garelako ikertzen emakume artisten inguruan, gabezia izugarria zegoen, eta baita ere orain aipatzea queer pertsonen artisten ikerketa. Orduan, nik horiek azpimarratuko nituzke ikerketa lerro berrien artean, baina hala ere kontuan hartu behar dugu, nahiz eta aurkezpen gehienak arte garaikidekoak izan, aurretik egondako artea ere beti berrikusteko aukera daukagula eta horrekin ere jarraitzen dutela ikertzaileek lanean. Artera gerturatzeko nik uste oso garrantzitsua dela deseroso sentitzeko prest egotea, gauza berriak jakiteko, ikuspuntu desberdinak entzuteko eta barneratzeko prest egotea, eta artearen historia den heinean diskurtso bat da, eta ikerketa berriek agian aurretik egindako irakurketak bertan behera utzi ditzakete. Orduan, horregatik nik uste prest egon behar garela iritziz aldatzeko, nolabait malguak izan behar garela artera gerturatzeko. Hainbeste dago ikertzeko, egia esan, ez naiz ausartzen hutsune bat aipatzen, izan ere, jada ikertuak izan diren artistak berriz ere berrikustea hori beharrezkoa delako, ez? Orduan, alde horretatik ez naiz ausartzen hori delako hutsune bat seinalatzen, baina genero ikuspuntutik emakume artisten berreskurapena eta historiaren diskurtso hori kolokan jartzea, zergatik ez diren egon edo nor egon den eta zergatik hori nik uste dela erronka potoloa.